La comunicación es siempre un problema de interacción y de relación, y de circulación de información, y más que circulación de información, de transmisión de información para conseguir que el interlocutor haga suyas mis ideas, y por tanto es una manera de que el otro haga cosas. Nosotros reservamos la palabra comunicación para los casos en los que podamos detectar una intencionalidad obvia en el proceso. Komunikazioa zera orokorrean aman komuna ditugun elementuak eta zagutxak eta jakinduriaren elementuak borde batetik hartzaile batetara pasatzea tresna baten bitartez ala bitarteko baten bitartez. Desberdintze dira prozesuen eta bereziki prozesuen arabera eta bereziki bitartekoen arabera. Zeren normalean erabiltzen dugu personen arteko komunikazioa gauza bada eta mazen komunikazioa beste izan da. Zeren eta zertan datzan desberdintasuna bitarteko. Eta kasu batetan naturala da, naturala esan nahi dut erabiltzen ditugun uinak eta aparatuak eta hartzailak eta hartzeko mezuak, belarria eta birmuina eta gauza guzti horiek, eta gero baita ere sistema nola esan dute doinuak egiteko sistema esan dut, estarria, foniko eta gauza horiek. Orduan, horretan desberdintzen dira. Ea bitarte naturalak, kasu honetan, personen arteko komunikazioa, eta mazen komunikazioa behar duzu, klaro, difusioa, gainditzeko bereziki bi elementu, alde batetik jende asko hori mesua zabaltzeko, eta bestaldetik ere distantziak gainditzeko tresnak dira. Horregatik momentu batean hasi dira tresnak, esan dut, artifizialak asmatzen. Eta horregatik, komunikabidea dira tresnak artifizialak. Eta telefono eta tresneria guztia dira nolabaitzateko bi elementu horiek gainditzeko erabiltzen ditugun tresnak. La comunicación es siempre social. Incluso podríamos pensar que la comunicación, incluso en el caso de que pensáramos la subjetividad humana como un terreno también donde se desarrolla una cierta comunicación, en la medida en que el ser humano es un ser organizado, al menos desde Freud sabemos eso claramente, en el nivel, digamos, de lo consciente, pero también en el nivel de lo inconsciente. Incluso en ese terreno también hay una especie de diálogo, interlocución, y por tanto hay una cierta, como diríamos, una cierta mímesis de comunicación social. El que habla consigo mismo está hablando con el otro, lo que decía Rimbaud, el poeta, yo soy otro. Komunikazioa berdina dira, zeren, desberdintasuna daude, klaro, zera bitartekoen zera, bitartekoak nolabait inposatzen dituztelako euren berezitasuna, eta orduan, klaro, egokitu behar dituzu mezuak, egokitu behar dituzte mezuak, bitarteko arabera. Orain ezin dugu esan, gure komunikazioa direla bakarrik pertsona beste masa komunikazioa kontutan hartu gabe, ja ez da posible ulertzen, ja elementu guzti horiek badaude
gure artean, eta ezin da esan, bueno, giza komunikazioa gauza da, eta masa komunikazioa bestea ez, da, interferentziak eta dena dago nahaztuta, bakoitza badu bere momentu eta bere historia, baina, klaro, guk hitz egiten dugunean, beti dugu konstiente ala inkonstienteki beste elementu guztiak, eta tresna guztiak, eta referente guztiak, eta kode guztiak, eta ja badakigu nola interpretatu irudiak, gure irudiak ere, gure irudi personala, pekeinoa gure, eta nori esker, zeri esker, masa komunikazioa esker. Giza komunikazioa eta masa komunikazioa momentu batean, naiz eta prozesu desberdinak izan, interferentziak daude, interferentziak posita daudela, lotuta daude, nola ez. Eta nola baitzateko feedback dago horren orokorki ulertzen eta nola baitzateko biderkatzen dira euren arteko eraginak.